Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak markaturik eraman gentzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Jainko albuztiru beti erekoa, zure ardura behar dituzu zelurrak, entzun diozonez zure herriaren otoitza, eta eman zure pakeak gure motan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta espiritu santuarekin batean, jainkotarren bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Ebertarrei egindako epistolatik. Apaiz nagusia, gizonen artetik hartua, gizonen alde jarria da, jangoikoari dagozki honetan, pekatuengatik emariak eta opariak eskaintzeko. Ezjakin eta okertuetaz kupitzeko gauza da, bera ere, argalkeria zinguratua dagoen ezkero. Eta horregatik, herriarentzat bezala, bere buruarentzat ere eskaini behar ditu opariak pekatuen orden. Ez du inork hartzen beretzat maila hori, jangoikoak deiturik baizik. Aaronek bezala. Horrela, Kristok ere, ez dio berak eman bere buruari apaiz nagusi maila, baizik hitz hauek esan zizkionak. Nere seme zera zu, nik zaitut gaur zu sortu, edo beste batean liburu santuak dioen bezala. Apaiz erazu beti erean, Melkisedeken saiean. Kristok, haragizko bere bizitzaldian, heriotzatik gorde zezakenari, behadar haundiz eta negarrez, otoitzak eta eskariak egin zizkion, eta bere begiruneagatik entzun egin zitzaion. Eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen esaneko izaten, eta bere betera iritsirik, haren esaneko direnentzat betiko salbamen iturri egin zen, jainkoak apaiz nagusi izendatua, Melkisedeken saiean, jaunak esana. Erantzun salmoa, Melkisedeken saiean apaiz zerazu behin betiko. Melkisedeken saiean apaiz zerazu behin betiko. Ona jaunak esanan ere jaunari, eserizak izkit eskuinean, zure etxaiak oinauki jartzen dizkizudan bitartean. Melkisedeken saiean apaizerazu behin betiko. Siondik zabalduko du jaunak zure aginte makilaren indarra, izan zaitez nagusi zure etxaien artean. Melkisedeken saiean apaizerazu behin betiko. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Joanen ikasleek eta farisearrek barau eguna zuten batean, etorri ziren batzuk eta esan zioten Jesusi. Joanen ikasleek eta farisearren ikasleek barau egiten dute, eta zure ikasleek zergatik ez. Jesusek erantzun zien, barau egin aldezakete, ez daidagunek, senar berria berekin daukaten bitartean. Ez dezakete baraurik egin, senar berria berekin daukaten bitartean. Etorriko da, senar berria kenduko dieten eguna, orduan bai egun hartan egingo dute barau. Ez dio inork josten jantzi zahar bati, oial gordinezko adabakirik. Adabakiak tira egiten baitio jantziari, oial berriak zaharrari eta handiago egiten da zarrastada. Ez ditu inork ardo berriz betetzen zahagi zarrak, ardoak lehartu egiten baititu zahagiak, ardoa eta zahagiak
denak galtzen dira. Horregatik, ardo berria zahagi berritan, jaunak esana. Gaurko ebangelioaren helburuan bi gauza aipatu nahi dituzke. Beti, ebangelio guztietan ikasbide asko atera ditzakegu, eta Jangoikoaren hitza halakoa da, esan genezake, bi ahoko ezpata bezalakoa, eta gainera momentu ezberdinetan halako esan genezake mezu pertsonalizatuak bezala ematen dizkigu. Imposiblea da, bi pertsonei kontrakoa esatea Jangoikoaren hitzak baino, bai egia dela gure bizitzako momentu konkretuetan edo ingurugiro konkretu batzuetan Jangoikoaren hitzak modu batera hitz egin dezaketela. Beti baita gaurkoa, beti gaurkotua, bizirik dagoelako. Horregatik Jangoikoaren hitza ez da aspaldian harrituta bezala dagoen gauz bat, edo koiatuta bezala dagoena, baizik eta bizirik dagoena eta guri pertsonalki hitz egiten diguna. Eta gaurko ebangelioaren harira, bi gauza aipatu nahi dituzte, esan genezake testu inguru honetan. Lehenengoa da baraua. Pentsatu behar dugu, Jesusek batzutan barau egiten zuela, esate baterako 40 egun eman zituen deabruak tentatu horretik, eta ez digu barauaren kontra hitz egiten. Baina bere garaian jende askok uste zuten baraua egiteagatik besteak baino hobeak zirela. Eta horren kontra bai hitz egin zuela Jesusek. Eta hori adierazteko gainera egiten zutena zen, halako arpegia desitxuratu, zaku zar batekin jantzi, eta buru gainean halako errautsa eta botatzen zioten norberak berari. Denei demostratzeko bezala baraua penitentzia egiten ari zirela. Eta horrekin bere burua sentitzen zuten besteak baino hobeak badira bezala. Eta hori da Jesusek garbi utzi nahi diguna kristauei. Ez degula pentsatu behar gure sakrifizioengatik edo guk egiten ditugun limosnengatik edo guk egiten ditugun hoiengatik beste inor baino hobeak deranik. Are gehiago esaten digu premio edo saririk handiena jasoko degula izkutuan egindako obra honengatik. Ezkerreko eskuak ez dezala jakin eskuinekoak zer egiten duen eta izkutuan ikusten duen Jangoikoak sarituko dituela gure obra horiek. Mundu hontan txalotua baldin bagera horreko diengatik, esaten digu Jesusek meritu handia hartzen dute. Horregatik bere garaiko mentalidade horren kontra bezala egiten du Jesusek. Eta gero ulertarazi nahi die baitere eta ulertarazi nahi digu baraua, penitentzia, sakrifizioa ez daitekeela izan helburu bat, baizik eta bitarteko bat beste helburu batera iristeko. Eta gure helburuak ez dira baraua, sakrifizioa baizik eta maitasuna, bertutea, humiltasuna, fedea, horiek dira helburuak eta batzutan, horregatik, batzutan komeni daiteke baraua, baina beste batzutan ez. Eta gure kristau kalendarioan badegu garizuma, baina badegu baita ere Paskoa. Eta hori da nola baitere Jesusek ulertzera eman nahi izan ziena, bere garaiko jende haiei. Eta bigarren gauza, eta honekin bukatuko dut, bera jarritako bi adibide hauek, ardo berria, zar-izarretan, oial berri bat, jantzi zar batean, batez ere Jesusek esan nahi zien dauz bat, bere garaikidei, mentalidadea aldatu beharra zutela. Berak erakusten zuena, etzela Moisesek edo ituntzarrean haiek ikasitakoaren kontrakoa, baina bai zekarkiela halako mentalidade berri bat. Eta nahi zuela mentalidade berriarekin juzgatzea eta ulertzea berak erakusten zuena. Evangelioan agertzen zaigu mentalidade hau, esan genezake guk ere eskatu behar diogu jaunari guregana dezagula, senti dezagula, Jesusek gauzak ulertzea nahi duen bezala guk ulertitzagula.
eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan, beren etxeetatik urruti duten guztien alde, arki dezatela beti kristauetan arrera ona eskatezaigun jaurei. Gure hilakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mezasantua bereziki kontutan izango ditugu Miguel Nieve, Mikaela Soroa eta Lorentza Teietxea. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskatezaigun jaunari. Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zintzo urbil gaitezela sakramentu honetara, gure erospena egiten baita, oparia uroi gare ospatzen dugun bakoitzean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak handoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, handoiko alguztigun beti eriko hori. Ez duzu gure goresteren beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri eintzaldia gotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Hau da, sinutsumenaren misterioa. Horregatik jauna zure sariaren egitza eta
Etxea, Miguel Nieve, eta hildako guztiak anitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak bizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Jobatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zintzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jangoiko alguztigun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizardi eta gizardi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zezetuta zara, santu izaberi zuten izena, etorreri zure arrendua, egiteri zure gara zegoan bezala gureare, emaitu gaur egunotako hobia, bakatu gure zorak, guk ere gure zorri bakatzen dugu ezero, eta ez gutetan atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, bai duzu bakea gure urtetan. Zure errukiak eskertekaturik garbi bizi daitezen eta estuatietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea duzen dizuet bere bakea ematen. Begira zure egizaren sinispenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu egizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldi dutan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren endotxa, ez dutzen ez du munduko pekatua, ekartzen gona. Hona hemen Jangoikoaren endotxa, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren nahi dituak. Jauna,
lehia zen, bihotzez maitasunean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere zaintzatela